Biziko bilera gobernua osatzeko. El Mundok sozialista historikoen errezeloa jaso du azalean. PSOEko historikoek uste dute Sánchez Troiako zaldia dela. Podemosekin ituna egiten buka dezakelako arnasketan lagundua duen gobernua bideratuz. El Paisek eta El Mundok biek eraman dituzte editorialak azaletara. El Mundok dio Rajoyk eta Sánchez galo batera egin beharko luketela Espainiaren mesederako.